soinarekin lotutako esperimentu bat egingo dugu. Materialak dira, koilara txiki bat, kristalesko edalontziak eta ura. Gu edalontzi bakoitzeko zer soinu aterako den jakin nahi dugu. Hipotesiak, gure ustez soinuaren abiadura txungo da. Prozedura. Hasteko hartuko dugu edalontzi bat urik gabeko eta koilararekin kolpe bat emango diogu. Gero, beste edalontzi bat hartuko dugu ur gutxirekin. Eta beste kolpe bat emango diogu. Eta soinua gogorragoa da. Jarraitzeko beste edalontzi bat hartuko dugu. Eta erdiraino beteko dugu. Beste esan duen bezala, golpe bat emango diogu. Amaitzeko edalontzia urez goraino beteko dugu. Eta koilararekin kolpe bat emango diogu. Eta soinua luzea eta gogorragoa izango da. Ondorioa. Ura indar egiten du edalontziaren normal. Kristal ezin du vibratu modu berean ura dagoenean eta ura ez dagoenean. Horregatik soinu desberdina da.